Arratsaldeko 7:10 gutxi, gaur emango zaio hasiera B serieko Donostia Hiria torneoari. Gainontzeko hiriburuetako torneoak bezala, Sanferminetakoa salbu, bi finalerdi izango dira, gaur eta bihar jokatuko dira horiek, eta finala abuztuaren 14ean ostiral honetan jokatuko dute. Aurten ere, B serieko txapelketa honetan aipatu dugun moduan 4 bikote izango dira eta gehiago luzatu gabe aurkeztu ditzagun. Beti bezala banaka aurkeztuko ditugu eta ondoren pronostikoa egingo dugu. Lehen bikotea Senar Landa, bikote benetan indartsua, aurrekoan Landak ez zuen irabazterik izan Bastidan, azken lehiaketa ordea irabazi zuen Amianorekin batera Gasteizen. Eta ilusioz, joana izango da Donostiako Atano 3. Unax Landa, atzelari jotzailea eta aurrean ere pilotari indartsu batekin izango da. Kasu honetan, Beñat Senarrekin gantxoak oso ongi funtzionatzen dion pilotaria, sotamanoz oso ongi luzatzen duena, eskuin bizia du, eta ea nolako bikotea osatzen duten Amiano eta Ugartemendia hauek ere indartsuak biak ala biak, Ugartemendia atzean jotzailea, aurrean ere Amiano pilota bizi mugitzen duena, ea ze berme ematen dion Ugartemendiak atzean Amianori, finean askotan gorkari kosta egiten zaio, eta ikusiko du ea pilotak ere ez diren oso azkarrak, horiek gorkari ezpaitzaizkio batere komeni. Aurrean berriz Amianok tarteka lagundu beharko diola iruditzen zai, baina lan horietan trebea daunai eta ea zer moduz moldatzen diren. Bestalde, Salaberria Bikuña, hau ere bikote interesgarria, atzean Bikuñak ematen badio, aurrean Salaberria gutxi galtzen duen pilotaria da, bizia, kontraerasoan asko jokatzen duena, eta beti arriskutsua, eta azkenik Murua Gabirondo badakigu, uda honetan zenolako maila ematen ari den, zenolako gorakada egin duen nabarmen, eta berriro hori berretsi nahian izango da Donostiara joana, eta aurrean Ander Murua izango du, hitz gutxi behar ditu Muruak, aurrekoan eskuzarekin batera ezinean ibili ziren Amiano eta Landaren aurka, baina beti aurrelari arriskutsua, batere kikiltzen ez dena, gauzak oso argi dituena pilotaleku barruan, eta ea zer moduz moldatzen diren hauek ere. Eta oraingoa zen pronostikoarekin, lehen partida honetan, Senar eta Landa ikusten ditut favorito, eta biharkoan berriz Murua eta Gabirondo, finala bera Senar Landa Murua Gabirondo litzake, eta Senar eta Landa ikusten ditut favorito. Ikusiko dugu, ea zer gertatzen den, gu ondoren itzuliko gara Senar Landa Amiano Ugartemendia norgehiagokarekin.